Licencia a petición del grupo EH Bildu de la señora consejera de Educación. Vamos a dar la bienvenida a Jon Aguirre Buerga, el director de gestión de personal, Egunon eta ongi etorri, a Olatz Garamendi Landa, viceconsejera de Administración y Servicios, y por supuesto a Cristina Uriarte, consejera de Educación. Ongi etorri denoi, Ubera Andrea, zurea da hitza. Eskerrik asko, mahaiburu Andrea. Bi agerraldiak bateratuak egingo ditugunez, sarrera honetan bi eta aipamena egingo dut. Hasiko naiz irakaslearen egonkortasunaren gaiarekin, eta ondoren iazko maiatzean Hezkuntza Sailak langileen ordezkaritza batekin sinaturiko proposamenari helduko diot. Proposamena diot, akordio batetarako proposamena zelako eta ez akordioa. Guretzat lehentasuna ikastetxeetan irakasleen egonkortasuna bermatzea da, guretzat ezinbestekoa da, premiazkoa da, eta izugarrizko beharra dugu horretarako, pentsatzen dut horrekin ere zuek bat zatozela. Gure ustez hortxe dago momentu honetan sistema publikoan dugun ahuleziarik handiena. Dugun behin-behineko tasa oso altua da, izugarria da, eta urtetik urtera ikastetxetan klaustroak izugarria aldatzen dira, izugarrizko joan etorria dago ikasturte batetik bestera, eta hori oztopo handia izaten da ikastetxetan, hezkuntza proiektuak egonkortzeko, jarraipena emateko. Ikastetxeetan, ikastetxeei begirako proiektuari begirako formakuntza bidaltzeko, ze gauza bada bakoitzak egin dezakeen formakuntza, baina beste gauza bada ikastetxeen beharretara, ikasleen beharretara, irakasleek beharko luketen formakuntza, eta aurrelako joan etorriak zaildu egiten du ikastetxe ikuspegiko formakuntza jasotzea, eta gu garbi daukagu ezin dugula jarraitu gaudenetan, eta asko sentitzen dut Uriarte Andrea, baina gure ustez lan eskaintza publikoak propaganda hutsa besterik ez dira, ez datoz behin-behinekotasun tasa horri, altu horri erantzutera, ez dute lortu beharko luketen helburua, zeren asko jota jubilazioen reposizio bat bilatzen da, ez? Ez dakit, zuek hau konpartitzen duzuen edo ez? Esaterako Ertzaintzan Madrilekin negoziatu izan da, beste alorretan, ez? Eta behin-behinekotasuna gaur egun dagoen planteatzen diren lan eskaintza publikoekin ez da posible aurre egitea. Bestetik ere ez du zentzurik lan eskaintza publikoak gure ustetan urtez urte deitzea. Azkenean horrek ez da bakarrik maila pertsonalean bakoitzari eragiten diona, baizik eta horrek ere ikastetxeetan duen eragina, baita administrazioan ere. Orduan iruditzen zaigu hor, bestelako kudeaketa bat eman beharko litzakela, zentzuzkoagoa, logikoagoa, optimizatuagoa, eta bestelako kontratazio politika bat ere behar dela, ez? Ez bakarrik lan eskaintza publikoei begira, baita ere bestelako kontratazio bat. Eta hori zergaitik begira, ez da normala gaur egun aurrekontuen memorian, plantilla estrukturala 34.993 dugu, eta eguneroko plantilla nominetan 30.383 nominetan, eta pertsona kopuruan 29.304. Hau da, gauza da plantilla estrukturala eta beste bat egunerokoan. Nik uler dezaket malgutasun bat egon behar dela, eta hor administrazioak malgutasun bat behar duela, baina distantzia ezin da izan hain handia. Oreka bat bilatu behar dugu eta ekiparazio bat bilatu behar dugu margen batekin. Ikasleak erdigunean jarri behar ditugu, eta ez irakasleak. Noski, oreka bat bilatu behar da, irakasleen eskubideak ere bermatuak egon behar direlako, baina ikasleak dira helburu, ikasleak egon behar dira erdigunean, ez? Eta gai honekin, batetan proposamen desberdinak egin izan ditugu, azkena, gaina kasualitatea, orain dela urtebete, martxoak 15ean erroldatu genuen, gero ekainak 25ean eztabaidatu zen, baina esan behar dugu aho batez onartu zela eta akordio on bat izan zela legebiltzarrean lortu zena. Baina ez dakiguna da betetze maila zertan den. Eta gobernuak sindikatuekin badakigu elkarrizketetan egon dela, edo dagoela, baina jakin nahi duguna da elkarrizketa horiek zein emaitza eman duten, jakin nahi dugu zer dagoen adostua, zerbait adostua baldin badago, zer gauzatu da eta zer ez, zeren guk oraindik ez dugu ezer tangiblerik ikusi, eta non dauden zailtasunak ere jakin nahi
ditugu. Iruditzen segulako ere, hemen eman daitezken eztabaidak lagundu dezaketela egon daitezken zailtasun horiek gainditzera. Guk egindako proposamenean ideia nagusiak ziren ikastetxetan irakasleria finkatzeko aukerak aztertzea, sindikatuekin adostuz, araudi bat egiteko helburuarekin, hau da, ikastetxeetan finkatu irakasleriak lan eskaintza publiko bidez edota jabea etorri bitartean, ez? Baina jakin nahi duguna da, zerbait egin danez, edo noizko aurre ikusten dan, eta karo, guk eskatzen genuen ere, kontutan hartzea hurbiltasun printzipioa, ez dakit kontutan hartu dan, aztertzen ari zareten, eta gero ere, hori guztia nola kudeatuko dan edo nola koordinatuko dan, alde batetik lan eskaintza publikoekin, bestetik leku aldatze lehiaketekin, nolabait gauza koherente bat izateko, ziklikoa izateko eta ez egunero, azkenean administrazioarentzat ere suposatzen duelako izugarrizko zurrunbiloa eta nolabait ez, gauza guztiak ordenatzen joateko. Eta beste ideia nagusia zen, eta hori eskatzen genuen, abian den ikasturtean implementatzea neurriak, desabantailan zeuden ikastetxeetatik hasita giza baliabideak gehitzea. Orain bat idatzezko galdera egin ditugu, baina oraindik ere datuak falta zaizkigu, eta jakin nahi duguna da ikasturte honetan zer egin da. Jakin nahi dugu nun gehitu dira giza baliabideak, zer motatako giza baliabideak gehitu dira zein ikastetxetan, eta gaurko agerraldia aprobetxatu nahiko genuke hori zehatz mehatz jakiteko. Bideia nagusi horiek zirelako jasoak zeudena gure proposamenean eta gainera guztiok aho batez onartutakoak. Hori alde batetik. Bestetik, bigarren agerraldiari dagokionean. 2018ko maiatzean, LAB, Estelas, UGT eta Komisionesekin akordio batetarako proposamena sinatu zen. Alegia, akordioa egiteko abia puntua, eta horrela jasotzen da idazkian, hemen daukat idazkia. Eta horren adibidea da ere proposamen bat zela, indarrean dagoena 2010ko dekretua delako, 185/2010ko dekretua, eta galdera da, zertan dago negoziazioa, eta noizko izango dugu akordioa, eta karo, noski akordio baten ondorioz, araudi bat eduki behar dugu dekretu bat, ez? Orduan, momentuz akordiorik ez badago, noizko horre ikusten duzuen, eta noizko horre ikusten duzuen dekretu bat izatea, araudi bat izatea guzti hori itxita. Jakineko genuk ere, bertan jasotzen da gongo dela, alde batetik dago mai sektoriala, bestetik planifikazio maila, eta bestetik jarraipen batzordea. Hau da, ritmoa zelakoa da, zeren bai iritsi zaigu, ritmoa motela dala, oso poliki doala, zailtasun handiak daudela, jakin nahi duguna da, jarraipen batzordearen maiztasuna, planifikazio mailaren maiztasuna, zein dan dinamika. Gero, lan eskaintza publikoari begira, lehen esan dudan bezala, hauek soilik reposizio tasari begira eginikoak dira, eta gure ustez, ez behin-behinekotasun tasa murriztari, ez dakit, behin-behineko tasa murrizteko duzuen atea den, datozen urtea jaiotze tasa jaitsiko den, eta nola gelak itxiko diren, eta ikastetxe batzuk ere itxiko diren, hori erabiltzea behin-behineko tasa murrizteko, edo benetan datozen urteak erabiliko diren, ditugun beharrei erantzun egoki bat emateko, eta dugun errealitate konplexuari beste erantzun bat bilatzeko, ez? Beste sistema bat bilatzeko. Lehen esandakoa, urtero egingo dira, gero ikusi duguna da, ikusi dugu, ez? Horre deialdia egiteko asmoa dagoela. Guk ez dugu ikusi lan eskaintza publikoaren inguruan eredu aldaketarik dagoenek, konpetentzia osoa Madrilek dauka, ez dakit hor beste planteamenturik dauka zuen, jakineko genuke, horren inguruan zerbait adostu den, edo hori ja alde bakartasunez zuen kontua den. Ikusi duguna da, berbara ematzeko orduan, azterketak gainditzen dutenei 6 puntu gehiago emango zaiela, eta badirudi hasieran puntu gehiago emateko aukera aztertzen egon zinetela. Guk ez dugu ongi ulertzen hau zertara datorren, ze pentsatzen dugu oreka apurtzen duela, ez? Behin-behineko tasa altuena daukagu urteak daramatzatenak lanean hezkuntzan, baina honekin hor apurtzen da. Hor oreka bat bilatu behar dugu.
sistemara sartzen den jendearen artean eta sisteman ja urteak daramatzan jendearen artean. Ez duzu uste puntu honekin oreka hori apurtu egiten dela, ez dakit, jakin nahi genuke zertara datorren hau, ez? Agian dago zerbait guk ez duguna ezagutzen edo kontrolatzen eta datu gehiago neko genituzke. Ze printzipioz guk hori ez dugu konpartitzen eta. Gero, kontsolidazio prozesuak abiatzeko ere jasotzen zen proposamenean, baina horretarako ez dugu marko juridikorik. Nik ez dakit hor pentsatzen ari zareten adok marko juridiko bat zehaztea kontsolidazio prozesuak abiatzea edo zuen asmoa dan funtzio publikoaren legea onartzea, baina funtzio publikoaren legea gabiltza urteak joan, urteak etorri eta ez dauka hori, eta hau lehentasun bada. Ez dakit horren inguruan zerbait hitz egiten ari zareten edo ez. Gero ordezkapenak. Ordezkapenetan hemen proposamenean jasotzen zen, eta horrela ulertzen dut, zerrendak irekiak mantenduko direla, baina gero ikusi dugu araudi aldaketa egin duzuela, idatzizko galderak ere egin ditugu, eta horrez da oso garbi geratzen zerrendak beti irekita mantenduko diren. Gure ustez zerrendak beti irekita mantentzeak planifikazioan lagundu dezake, bermaremazioak egiterako orduan eta hori ez. Jakineko genuke benetan zein dan hezkuntza sailaren asmoa, jakineko genuke ere ea asmoa daukazuen instrumentu telematikorik abian jartzea, adibidez Nafarroan ez, internet bidez egiten dut eta egunero dago aukera instrumentu hori erabiliaz eguneratzeko, jakineko genuke. Gero bestetik ikusi dugu ere, ordezkapenetan, lehenengo egunetik betetzelako orduan hor, zerrendak itxita zaudelako, berbaremazio kontuagatik, planifikazio kontuagatik, edo planifikazio ezagatik, izugarrizko zailtasunak egon dira. Hori, hobeto planifikatzeko, zer da aurre ikusten duzuena, eta gero ikusten ari gara ere, hainbat espezializazioetan jendea falta dela. Esaterako musika edo eta letrei begira, ez? Horretara begira badaukazu beste egitasmorik, ez da ekimen zehatzik. Gero, haur hezkuntzan 3 urteko geletan plantillak indartzea jasotzen zen, eta gainera aurre ikusten zen ja kronograman, ez baldin banago oker, ikusten zen ja indarrean dagoen ikasturtean horrekin hastea. Jakineko genuke honekin zer egindan edo zer egiteko asmoa dagoen. Aurre ikusten zen ere irakasle plantillak indartzea ikastetxen beharren indizen araberako neurriaren arabera. Jakineko genuke zertan dagoen. Jakineko genuke ere administrazioko langileena zertan dagoen. Hor, bigarren hezkuntzakoak administrazio langileak dituzte, badakigu aurre hezkuntza eta lehen hezkuntzakoak ez dituztela. Nik egia esan, zalantza asko ditut, administrazioko langilea behar ditugun edo irakasleak behar ditugun lan horietan, azkenean harreman asko dago familiekin, eta horrek ere lagundu dezake ikastetxean. Ez dakit horren inguruan zein dan zuen asmoa edo planteamenturik egindu zuen eta zertan dagoen planteamentua. Gero zerbitzu eginkizunak. Gogoratzen duzuen bezala, 2019ko aurrekontuen lege proiektuaren aurkezpenean galdetu nizuen, zedor artikulatuan xedapen bat zegoen, baina aurrekontuen legea zen onartu. Proposamenean hemen ere jasotzen duzue, zerbitzu eginkizunak, eginkizunei buelta bat ematea. Jakineko genukena da, azkenean honekin, hor zerbait negoziatzen ari zareten edo ez, edo zerbait egiteko asmoa daukazuen. Hemen gauza batzuk aipatzen dira, baina ez da konkretatzen, ez? Orduan zein den zuen asmoa. Proposamenean ere jasotzen da, lanbide heziketaren euskalduntzerako esaten da, azten da 2017-2018 ikasturtean X irakasle gehituko zirela, 2018-2019 irakasle gehiago, hemen proposamenean jasotzen da, Pero zegoen aurre ikuspen bat datorren ikasturterako. Jakineko genuke, zein dan proposamen zehatza, ze lanbide heziketan izugarrizko beharra daukagu horretarako. Jubilazioak, hau iruditzen zaigu daukagun erronka handienetarikoa dela. Hor, 2 neurri planteatzen zenituzten, bata 60 urtetik gorako irakasle funtzionarioentzat, bat
urtereneko murrizketa proposatzen zenuten ordu lektiboetan, eta aurretaren hezkuntzan 59 urtetik gorakoentzat 2 orduko murrizketa asteko ordu lektiboetan. Jakineko nuke ere, hori indarrean sartu dan edo ez, edo zertan den. Gero guk daukagun plantilla oso adinekoa da. Hor ikusten da oso esperientzia, akumulatu daukagula eta kapital importante daukagula, jubilatzea dagona, belaunaldi berri bat sartuko da, horroreka bat bilatu behar dugu, horregi begira ez dakit ze egitasmo dituzuen, eta klaro, gero hor ere daukagun mufaze eta gizarte segurantza. Hor, bere momentuan, komisionesetik proposamen bat iritsi zitzaigunez, nolabait beraiek proposatzen zutela aukera ematea borondatez jubilatzeko, mufazekoak jubilatzen ziren adin berean, ez? Nik ez dakit zuek horren inguruan zerbait aztertu duzuen edo ez dakit, zerbait hitz egiten ari zareten. Gero beste puntu bat jasotzen dana da bateragarritasunari buruzko, hau da, jornada partzialak dituzten langileak aukera izatea hori osatzarekin. Osakidetzan badakigu bateragarritasunaren kontuak zelako arazoak ematen dituen. Horren inguruan, hezkuntza sailaren askoz ere sinpleagoa da gure esparrua, baina jakin nahiko nuke horren inguruan zein dan egiten den planteamentua. Gero sukaldariak ditugu. Sukaldariak, hauek ja beste kolektibo batzuk dira, horre badostasunak eta lortu dira. Hemen behin-behinekotasun tasa oso altua da, ez baldin banagoker 2001-tik ez da lan eskaintza publikorik deitu, ez baldin banagoker 655 plantillatik 60 bat edo dira bakarrik finkoak. Nik jakineko nuke hemen asmoa daukazuen lan eskaintza publikorik deitzeko edo ez, ze asmo daukazuen kolektibo honetan. Gero, heziketa berezian ere, hemen iritsi zaigunez, gauzak betetzen ari dira, baina hemen bai egon da arazo bat heziketa berezi eta jantokietan dagoen begiralen kolektiboaren artean, planifikazio gaiarekin, ez? Hemen jantokietako begiraleak ez dute ratiorik, ez baldin magano oker, eta oker baldin manago zuzenduko didazuen. Eta karo, hemen heziketa berezikoen akordioaren ondorioz, horrego ikutzi dute jantokietara joatea, hor begiralek bere gain hartu behar izan zuten, oraindik zirkularra bidali gabe zegoelako eta lankarga. Nik ez dakit momentu honetan ja hori dana konpondu den, ea ezarri dituzuen ratioak edo ze asmo dituzuen gai honen inguruan. Eta hemen kolektibo honi begira ere badaukazu asmorik ez dakit lan eskaintza publikorik egiteko, beste sistemarik deitzeko. Eta, printzipioz nik ditudan galderak hauek dira, badakit asko direla, eskertuko nuke lehenengo txandan denborarik ez baldin badizue ematen, bigarren txandan erantzutea. Guretzat gaurko gaia oso importantea da, eta, garrantzitsua iruditzen zitzaigun, lehen eskutik, guzti honen betetzen maila zertan den ezagutza. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Ubera Anderea. Hay que decir que hemos aglutinado 2 peticiones de comparecencia, tanto la de petición de cumplimiento, de ejecución y desarrollo de los acuerdos alcanzados con los sindicatos en la mesa sectorial de educación a finales del curso pasado, como la de explicaciones sobre el cumplimiento del acuerdo parlamentario relativo a garantizar la estabilidad del profesorado para dar continuidad a los proyectos educativos. Orduan, Uriarte Anderea, zurea da hitza. Vale, eskerrik asko. Batzordeburu Anderea, legebiltzarkideok, egun on guztioi. Nirekin gaur, lehen esan duten bezala, agerraldi honetan, Olaz Garamendi, administrazio eta zerbitzutako sailburu ordea, eta Jon Agirre, langileak kudeatzeko zuzendaria daude. Gaur, unibertsitatez kanpoko irakaskuntza publikoko irakasle funtzionarioen 2018ko maiatzeko akordioaren garapenaz arituko gara hezkuntza batzorde honen aurrean. Horrekin lotuta, irakasleriaren egonkortasunari begira emandako pausoak ere azalduko ditugu bereziki agerraldi honetan. Modu honetan eta gai bien ardeko lotura ikusita, eskatutako agerraldi biak batuko ditugu. Izan ere, 2018ko maiatzaren 14an, akordio zabal eta sakona izenpetu genuen gehiengo sindikalak eta hezkuntza sailak.
Ikasturtea hasi zenetik 6 hilabete joan dira, eta une egokia da akordioan jasotako konpromisoak zertan diren aztertzeko jarraipen batzordetan aldika egiten dugun bezala, gaur batzorde honen aurrean. Ezaguna denez, akordioa 4 atal nagusitan sailkatzen da, eta aurkezpena ahalik eta ordenatuen eta ulergarrien egite aldera, atalez atal ekingo diot. Hona, atal horiek, enplegua, behin-behinekotasuna eta egonkortasuna, ordezkapenak, erregimena, zerrendak eta kudeaketa, langileen plantillak ikastetxetan, eta azkenik irakasleen lanbaldintzak. Lehenengo atalari dagokionez, hasi nahi dut azpimarratuz hezkuntza sailak behin-behinekotasuna ahal den guztia jaitsi eta egonkortasuna ahal den guztia areagotzeko egiten duen apustu sendoa. Hezkuntza sistemarentzat ona delako, eta beraz, gure ikaslentzako, bai eta irakaslentzako ere maila pertsonalean. Helburu horiek betetze aldera neurri eraginkorrena lan eskaintza publikoak deitu eta exekutatzea denez, Hezkuntza sailak 2017-2020 legegintzaldian gutxienez 5.000 lanpostu lan eskaintza publikoak egiteko konpromisoa iragarri zuen. Dagoeneko burutu dira lan eskaintza publiko horietako batzuk. 2017an jada, maisu maistren kidegoko 740 lanpostu deitu ziren hautaketa prozesutarako, eta 2018an bigarren hezkuntzako irakasleen eta lanbide heziketako irakasle teknikoen kidegokotako 1511 lanpostu deitu ziren. 2019ko lan eskaintza publikoa dela eta akordioan jasota zeuden aurreikuspenak bete egin ditugu. Eta 1895 lanpostu deituko dira 4 kidegotan banatuta. Maisu maistrak 1825, kontserbatorioak 32, hizkuntza eskola ofizialak 10 eta hezkuntzako ikuskaritza 28, beste data batzuetan hauek. Urtetik urtera, deialdietan moldaketa batzuk egiten badira ere, aurtengoan aldaketa horiek sakonagoak dira. Adibidez, lehenengo probaren zati praktikori garrantzia handiagoa emanez, zati teorikoaren aldean. Halaber, agindu honetan ere, jasota geratzen da oposizio faseak gainditzen duten eta hautatuak izan ez diren hautagaiei aplikatuko zaiela hautagai zerrenden kudeaketa arautzen duen aginduak merituen baremazioaz ezartzen duena. Behin-behinekotasuna gutxitze aldera, beste neurri garrantzitsu batzuk ere abian jartzen ari da hezkuntza saila. 2019rako aurrekontuen lege proiektuan, hain zuzen ere, 12. xedapenean, testu sartu genuen ikerketa eta irakaskuntzaren laguntza zerbitzuak behin betiko hornitzeko oizkanpoko lehiaketa deialdi bat eta bakarra egiteko bidea irekitzen zen. Tamalez, aurrekontuen luzapen egoerak zapustu egiten du aukera hori, baina aurrekontu legeak xedapen hori berriro jasotzeko proposamena egingo dugu dagokion momentuan. Ildo beretik, ezinezkoa izan da besteak beste aurrekontu legean honako hauek onartzea. Haur eta lehen hezkuntzako 188 lanpostu, ospitaleko eta etxeko hezkuntza arretarako eta arreta terapeutuko hezigarrirako lurralde zentroetako 55 lanpostu eta lanbide heziketako beste zenbait lanpostu. Berriz ere, aurrekontu lege berria beharko da nahita ez helburu hori gauzatzeko. Bestalde, eta ikastetxeen ordu kredituen sistema berraztertzeari hasiera emanez, otsailaren 8an azaldu zen jarraipen batzordean, ikastetxeetako AKen inguruko, hau da, administrazio kudeaketarako arduradunen inguruko planteamendu berri bat. Akordioaren atal honetan ere, bitartekoen egonkortasunaren azpi atala adosten da, eta agerraldi honetako bigarren partean azalduko dugu. Bestalde, hezkuntza sailak eta sindikatuek klaustruen egonkortasun eta langileen eskubideak egokiro uztartze aldera, hezkuntza administrazioaren prozesu nagusiaren maiztasuna berraztertzeko konpromisoa hartu zuten. Besteak beste, legegintzaldi honetan eginda dagoen plangintzari eutsiko zaio. Gerora begira, ordea, 2020tik aurrera, kidego handi bakoitza 3 urtetik behin deituko da hautaketa prozesuetara. Orain, 2 urterik behin deitzen da. Bigarren atalaren azalpenari ekingo diot orain. Hau da, ordezkapenak.
Ordezkapenak lehen egunetik akordioan adostu bezala 2018ko urriaren lehenengotik aurrera abiatu ziren. Irakasle izan nahi duten guztiek zerrendetan egoteko aukera berberak izan ditzaten, modu progresiboan zerrenda guztiak irekitzea, eta gero irekita mantentzea, adostu genuen akordioan. Eta halaxe egiten ari gara, adostutakoa zorrotz betez. Adostu bezala datorren urtean, 2020an, falta direnak ireki eta zerrenda guztiak egongo dira irekita. Eta kandidatuen zerrenden kudeaketari dagokienez, jauzi kualitatibo handi bat emateko asmoa dugula aurreratzen dizuet. Une honetan, ordezkapenen kudeaketa sistema telematikoa garatzen ari gara. Hirugarren atala da, langileen plantillak ikastetxetan. Dakizuenez, arrazoi desberdinengatik, ikastetxeetako irakasle plantillak zabaltzea, irakasle gehiagorekin indartzea, hitzartu genuen akordioan. Bai, eta berariazko administrazio langileen plantillak sortzea ere, haur eta lehen hezkuntzan. Kontuan hartuta 3 urteko gelek ez dutela, 2 urtekoek duten bezala, laguntza neurri espezifikorik, eta ratio salto nabarmena dagoela 2 urteko geletatik, 18 ikasle, 3 urtekotara, 23 ikasle, gela hauen kudeaketa hobetu eta maisu maestren lankarga arintzeko asmoz, irakasle gehigarrien bitartez plantilla indartzea hitzartu genuen akordioan. Ondoko irizpide eutziz. Ikasle gela ratioa batazbesteko 20tik gorakoa denean eta adin horretakoen talde kopuruaren arabera. Hau da, 1 edo 2 talde daudenean jardunaldi erdia, 3 edo 4 talde daudenean jardunaldi osoa, maisu maestrena, eta 5 talde edo gehiago daudenean jardunaldi 1 eta erdia. Horren arabera, eta adostu bezala, 2018 ikasturte honen hasieratik, 85 ikastetxek jaso dute irakasle laguntzaren bat neurri honi esker. 3 urteko gelen kasu espezifikoan ratioa kontuan hartu bada, lehen eta bigarren hezkuntzan, hezkuntza helburuak betetze aldera, eragin esanguratsuena duten faktoreak baliatu nahi izan ditugu irakasle plantillak areagotzeko. Bestera batera esan da, eta aintzat hartuz ikastetzen arteko errealitate eta egora oso ezberdinak direla, ikastetxeek dituzten beharren neurriari erantzun nahi izan diogu, horixe delakoan ikastetxei pertsonala eta baliabideak esleitzeko irizpide koherentena. Arrazoiketa horrekin bat, hezkuntza beharren indizea ari da garatzen hezkuntza saila. Irakasistema ebaluatzeko eta ikertzeko erakundearen, gidaritzapean eta hezkuntza ikuskaritzaren laguntzaz. Indizi hori kalkulatu zaie ikastetxe guztiei, ondoko faktoreak kontuan hartuz, eta faktore bakoitzak hezkuntza lorpenetan duen eraginaren araberako pisuarekin. Hau da, modu ponderatu batean. Eta hauek dira, eskola emaitzak 6 kompetentziatan, indize sozioekonomiko eta kulturala, hau da ISEK, ikasleen eta gurasoen jatorria, errepikatzaile kopurua, berariazko hezkuntza laguntzako ikasle kopurua, ikaslearen ikasturte kopuru ikastetxe berean eta bekadunen kopurua. Indizi hori kalkulatuz, hezkuntza behar gehien dituzten ikastetxeak identifikatu ditugu modu zientifiko eta objektiboan, eta laguntza, irakasle gehigarria jartzen hasi gara irizpide hori baliatuz. Helburu argia da, irakasle guztiek baldintza berdintsuetan eta modurik ahalik eta egokienean euren funtzioa bete ahal izatea. Adostutakoa betez, lehen hezkuntzako 113 ikastetxetara, edo 140 ikastetxe eredutan, 126 maisu maestra gehigarri bideratu ditugu, 2018 ikasturte honet hasieratik. Eta hau lehen hezkuntzari bazegokion, une honetan, DBH 1 eta 2 mailetan indizea aplikatzeko lanetan gauden murgilduta adostu genuenari eutziz. Eta datorren ikasturtean, 2019-20an, DBH 3 eta 4an abiatuko da neurri bera. Bestalde, maiatzeko akordioan argi jasota geratu zen, haur eta lehen hezkuntzako ikastetxetan administrazio langilea jartzeko konpromisoa, modu progresiboan eta bitarteko irtenbideak negoziatuz. Administrazio langileena aspaldiko eskaria izan da, batez ere ikastetxen zuzendaritza taldeen aldetik. Gaur egun, haur eta lehen hezkuntzako ikastetxetan 175 aka ditugu jardunaldi osoan, eta 24 jardunaldi erdian.
ikastetxearen talde kopuruaren arabera. 13 eta 15 talde bitartekoetan, erdi. 15 taldetik gorakoetan, bat. Beste atal batzuetan azaldu dudan bezala, aurrekontuen luzapena izateak eragotzi egiten digu lanpostu zerrenda areagotzea administrazioko lanpostu berriak sortzeko. Hori horrela, hurrengo aurrekontuen lege aurreproiektuan jasoko dugu aurreikuspen hau 2020an lehen administrazio langileak eskoletan lanean has daitezen. Bitartean, 2019an landu egingo ditugu gobernantza publiko eta autogobernuaren sailarekin administrazio langileen lanpostu zerrendaren egokitzapenerako aurretiko pauso guztiak. Egokitzapen efektibo egin daitekeen unerako denapres izateko. Gai honen inguruko proposamena zehatzago sindikatuei azaldu eta helarazi zaie jarraipen batzordean idatziz. Hurrengo bileretan eztabaidatzeko asmoz, beraz hemen utziko dugu. Eta laugarren atala, irakasleen lan baldintzak. Akordioan, irakasleen lan baldintzen inguruko neurri batzuk hitzartu genituen. Batzuk, administrazio orokorraren menpekoak ziren. Horrek, ezartzen dituen baldintzapenekin eta beste batzuk hezkuntza sailaren esparrukoak ziren. Lehenengo neurria, ordu lektiboen murrizketa adinagatik. Hau da, 60 urterekin erretiro hartu ezin duten irakasle funtzionario karreradunei euren ordutegi lektiboa eren bat murriztea. Neurri honi esker, 450 irakaslek murriztu dute euren ordutegi lektiboa. Eta neurri horrekin batera, zera ere hitzartu zen. Haur eta lehen hezkuntzako 59 urtetik gorako irakasle guztientzat, asteko ordu lektiboetan funtzionario karreradun zein bitartekoak 2 orduko murrizketa izateko eskubidea. Ikasturte honetan 201 maisu maestra izan dira neurri honen onuradunak. Kasu guztietan, murrizten dena jardunaldi lektiboa da, eta ez lan jardunaldia. Horrek esan nahi du, murrizketa ordu horiek zuzendaritzaren esku edo ikastetxearen zerbitzuan jartzen direla. Besteak beste, kudeaketa lanerako eta ikasleen arreta zuzenerako ez diren beste jarduera batzuetarako. Neurria, 2018-19 ikasturte hasieratik abiatu zen akordioan jasota zegoena beteaz. Akordioa, 2018ko maiatzaren 14an izenpetu genuenean zera hitzartu genuen. Irakasle funtzionarioen lanbaldintzen akordioak barne hartzen dituen langile guztiek aldi baterako ezintasun osagarriaren 100% jasotzea, albideratzea lehen egunetik eta kasu guztietan. Dakizuenez, abenduan argitaratu zen 173/2018 dekretua Euskal Autonomia Erkidegoko sektore publikoko langileak aldi baterako ezintasun egoeran daudenean jasoko dituzten ordainsariei eta borontatezko hobekuntzei buruzkoa. Hori dela eta hitzartutakoa bete dugu. Lizentzia eta baimenei dagokienez, indarrean dago bitarteko irakasleen eszedentzia seme-alabak zaintzeko ikasturte osoko plaza betetzen ari direnean. Beste baimen eta lizentzia batzuk aztergaien zerrendan daude hurrengo hilabeteetan, jarraipen batzordean, aurkeztu eta planifikazio batzordean negoziatzeko. Azkenik, akordioan jasota geratu zen derrigorrez jardunaldi partziala duten irakaslei euren jardunaldi osatzea baimenduko zaiela, beti ere bateraezintasunaren legearen markoaren barruan. Dekretu proiektua aspaldi jarri genuen tramitepean, ohiko prozedurei utziz. Geroago, ordea, sindikatuen proposamen berriak aurkeztu dira arauaren muga gehiago malgutze aldera. Eztabaida sortu da, bateragarriak izan litezken jardueren inguruan. Euskal kultura, emakumearen arloa, gizarte erakundeak, eta jardunaldi partziala bakarrik derrigorrezkoa edo borondatezkoa ere ontzat eman beharko litzatekeen. Gauzak horrela, tramite bidean zegoen dekretu proiektua gelditu egin dugu, eta dekretu proiektu berri bat aurkeztuko zaie sindikatuei, eta ohiko prozedurari jarraituz, negoziatu eta tramitatuko da. Eta puntuz puntuko azalpenaren lehen parteari amaiera emateko, azpimarratu nahi dut akordioaren azken xedapeneko hitz eta asmoi eutziz, eta zailtasunak zailtasun eta diferentziak diferentzia, akordio ezen betu zuten sindikatuekin erregulartasunez eta normaltasunez batzartzen ari garela. Eta hori berez ona izanik, mesedegarria ere izan daitekeela hezkuntza zerbitzua eta irakasle lan baldintzak gero eta hobeak izan daitezen.
Aurkezpenean nabarmen geratu da hitzartutako konpromisoak betetzen ari garela. Orain agerraldiaren bigarren parteari ekingo diogu eta egonkortasunaren atalean sakonduko gara. Como ya hemos adelantado y abordado profusamente, el acuerdo de la Mesa Sectorial del Personal Funcionario Docente de mayo de 2018 recoge un primer apartado dedicado al empleo, interinidad y estabilidad. Además de lo referido a la puesta de las ofertas públicas de empleo, etc., que ya hemos detallado anteriormente, se pretende dotar de mayor estabilidad al profesorado, siendo conscientes de la situación que afecta anualmente a los y las docentes que con el actual sistema de nombramientos, curso tras curso, deben cambiar de puesto de trabajo con la consiguiente inquietud laboral y que asimismo afecta a los centros que no pueden desarrollar adecuadamente sus programas formativos al no gozar de la continuidad deseada del profesorado que cubre estas plazas de forma temporal. Señalar que con anterioridad a la suscripción del acuerdo sindical referido, ya se había tratado en diferentes comisiones de planificación y aportado por el Departamento el documento de estabilidad del personal docente interino. El acuerdo del 2018 recoge en lo que a este ámbito se refiere lo siguiente. El planteamiento general de esta propuesta es el siguiente: mantener al personal interino que ocupe las vacantes de esos puestos hasta su cobertura reglamentaria o hasta el reingreso de la persona titular, para lo cual se revisará la periodicidad de los procesos que se llevan a cabo anualmente, concurso de traslados, OPE, etc. Asimismo, la estabilidad del personal interino contribuirá a la equiparación de ciertos permisos y licencias entre el personal interino y personal funcionario de carrera. El Departamento de Educación presentó en la Mesa Sectorial de 23 de junio de 2017 el documento titulado Estabilidad, consolidación del profesorado interino y de los centros del Departamento de Educación y una propuesta de trabajo. En la situación actual, esta medida proporcionaría estabilidad a más de 2.500 interinos. A fin de proceder de acuerdo con el calendario previsto en el acuerdo, el Departamento de Educación llevó a la Comisión de Planificación del 25 de mayo de 2018 un primer borrador relativo a una propuesta de estabilidad del personal interino que recogía la pretensión de mantener al personal interino que ocupe las vacantes de esos puestos hasta su cobertura reglamentaria o hasta el reingreso de la persona titular. En cuanto al modelo de estabilidad presentado, se realizaría una adjudicación cero para el curso 2018-19 a fin de que todo el personal interino estuviese en igualdad de condiciones y en los próximos años acordar el método a utilizar. A la vista de lo tratado en la citada Comisión de Planificación, se dictó resolución del director de gestión de personal por la que se establecía en cero el porcentaje de fijación del número total de puestos de trabajo de jornada completa, que quedaron destinados a personal interino en el proceso de adjudicación de comienzo del curso del año anterior. Asimismo, a partir de esa fecha, la propuesta de estabilidad del personal interino se ha tratado como punto del orden del día en numerosas reuniones sindicales, tanto en el ámbito de la Comisión de Seguimiento del Acuerdo, en la que participa la representación sindical firmante del mismo, como en las comisiones de planificación, en las que participa la totalidad de la representación sindical. En la Comisión de Planificación del 12 de diciembre de 2018 se presentó a la representación sindical, por parte del Departamento de Educación, un borrador de orden de la consejera de Educación por la que se regula la elección y adjudicación telemática de puestos de trabajo en lo que respecta a las personas integrantes de la lista de candidatos y candidatas a las sustituciones docentes en centros públicos no universitarios del Departamento de Educación de la Comunidad Autónoma del País Vasco, así como el procedimiento para la estabilización de este personal en los puestos en los que viene prestando servicios. Básicamente, como se ha descrito, el citado borrador de orden presenta un doble objetivo. En primer lugar, la elección y adjudicación telemática de puestos de trabajo. Y en segundo lugar, establecer el procedimiento para la estabilización del personal interino en los puestos en los que viene prestando servicios, la cual se produciría con anterioridad a las fases de elección y adjudicación y en el puesto en el que hayan venido prestando servicios en el curso anterior, salvo que las necesidades hayan desaparecido o haya sido ocupado por personal funcionario de carrera o con nombramiento para la fase de prácticas. Asimismo, se establece que la estabilización en puestos de jornada reducida y en puestos de características especiales sea de carácter voluntario como regla general.
En caso de que no existiera posibilidad de estabilización, las personas afectadas tomarían parte en la correspondiente fase de elección de puestos de trabajo a candidatos y candidatas a sustituciones, en las que optarán a los puestos restantes junto con el resto de personas incluidas en dicha fase. En el citado procedimiento de estabilización participarán, por un lado, aquellas personas a las que en el curso escolar anterior les haya sido conferido un nombramiento de interinidad en cualquiera de las dos fases de adjudicación, siempre que los puestos adjudicados lo hayan sido para todo el curso escolar y que lo hayan desarrollado hasta su finalización. Y por otro lado, personas en situación de suspensión transitoria con reserva de puesto, siempre que se hayan adjudicado igualmente en las dos fases de adjudicación y también siempre que se hayan incorporado al mismo durante el curso y lo hayan desarrollado hasta finalización efectiva. Asimismo, se contempla una serie de puestos de renuncia a la estabilización para aquellas personas que hayan permanecido al menos los 2 últimos cursos académicos en su centro de referencia, así como para aquellas personas que en el curso anterior fueron objeto de una adjudicación errónea, y así como otras previsiones referentes a centro de referencia, requisitos de los y las participantes y prioridades en la adjudicación de los puestos ofertados en el procedimiento. En la Comisión de Planificación del 20 de diciembre de 2018, el Departamento de Educación presentó un nuevo borrador de orden en la que, atendiendo determinadas reivindicaciones sindicales, se recogen las siguientes novedades con respecto al borrador anterior. Se difiere el momento de la aplicación de la norma de acuerdo con lo dispuesto en la disposición transitoria primera de la orden y se presenta un calendario de aplicación de la norma al objeto de evitar las consecuencias que podría implicar en la estabilización del profesorado interino el importante número de puestos que se ofertarían en los años 2019 y 2020. Se introduce asimismo un cambio sobre el borrador anterior por el que se reconoce expresamente, dentro de los criterios de prioridad recogidos, el que si una persona fuera removida o perdiera la estabilidad en un puesto por razones ajenas a su voluntad, se le respetará la antigüedad acumulada desde el momento inicial de elección y participación. La orden de la Consejera de Educación que regula este procedimiento se halla en estos momentos en tramitación siguiendo el procedimiento establecido. Eta honekin bukatzen dut, gutxienez txanda honetan, eta espero dut emandako azalpena baliogarriak izatea. Eskerrik asko zuen arretagatik eta orain zuen esanetara geratzen gara, edozein galdera erantzuteko edo beharrezkoa diren zehaztasunak emateko. Eskerrik asko. Eskerrik asko zuri, zure azalpenengatik. Es el turno de H. Bildu, tiene la palabra.